Durango sortzaileen leku bekaren irabazleekin berbetan gabiz azkenengo asteetan, eta gaurkoan ere horrela egingo dugu. Helene Carreto bai daukagu geurekin Durango Irratiko estudioetan, bera dantzaria, sortzailea, dantza irakaslea bada. Kaixo, egun lehenik eta behin, Helene. Kaixo, egunon, bai. Bueno, dakigunez, zeure proiektua topatuko garen leku horretan daka izenburutzat. Kontatuko aldiguzu lehenik eta behin, zer da eta nondik datorren topatuko garen leku horretan sortzeko ideia hauxe? Bai, beti interesa hoiate pixkat individua eta masa eta zelan individu hori edo gu, ez? Harremantzen garen masan edo gure artien, ez? Orduen hori pixkat, beti igual unibertsitatean egindako piezetan edo proposamenetan agertu da kontzeptu hori. Eta orduen hori inspiraziotzat hartuta edo oinarritzat hartuta pentsatu naben abiatzea adibidez. Normaltasunean, gure egunerokotasunean suertatzen dien situazio konkretuetatik pieza bat abiatzeko. Pixkat azalduta hobeto, adibidez, 3 situazio hartzea, ondion ez dakiz zeintzuk izango dira, hau da adibide bat, baina adibidez, amonakin kafia hartzen, ez? Eta zelan, eta gorputzaren bitartez ikertzea, ze fisikalitate gorputza zelan egoten den momentu konkretu horretan. Edo adibidez, bikotekiarekin diskutitzen, ez? Eta zer gertatzen den diskusio hortan, eta gorputza zelan kokatzen den, ez? Momentu hortan. Edo diskoteka batean o taberna batean lagunegaz ondo pasetan dantzatzen, ez? Eta zelan pasetan dan hori. Orduen, hor egongo die fisikalitate ezberdinak, ze guga pertsona berdina, nire ustez, baina pixkat aldatzen ga, ez? Depende goxotasuna edo indarra edo, ez? Orden ideia da fisikalitate, momentu konkretu hortatik abiatzea, fisikalitate konkretu horiek bilatzeko eta euren artien hildo bat. Historio bat suertateko mugimendu, egoteko modu ezberdin horietatik. Esango zenuke oso deskriptiboa izango dela zentzu horretan? Ez dut uste deskriptiboa izango danik, bai urtengo da, zehaztasunetik abstrakzioran ikuste jungo dela, ez dakiz ez na ondion ez gorputzarekin hasi, uste dut abstraktoa izango dela, baina bai publikoarekin konektatuko dela sentsazioen bitartez. Gertuko sentituko die igual egoteko modu horiek edo fisikalitate ezberdin horiek, goxotasuna edo igual agresibitatea, ez? Danok sentidu izan dugu. Orduen, ideia da konektatzea danontzako ezaguna dien historio edo momentu horietara, eta horiek izatea oinarri garatzeko gure pieza, eta modu baten o beste batien sentsazio batekin jutea publikoa, zerbait ezaguna bizi zen dauela gure gorputzen bitartez dantzan gabizenien, ez? Baina ez dut uste izango da nikain hori deskriptiboa, baizik eta abstraktoa, baina bai gustauko jaten konektatzea, zerbait ezaguna sentiaraztea. Denbora asko zen eraman ideia honekin buruan? Ideia da igual konkretu hau ez, bai pandemian hasi jaten okurritzen, baina hori, harremanak kontzeptua harremantzea beti deigarrien jate. Eta orduen kuriositatea neuko hori, zerbait harremanakin lotutako zerbaitekin jokatzea pieza batien. Eta zehazki ikertzea horren inguruen. Eta honek emondu aukera. Bale, hori galdetu barnotxo, pizkatxo bat bekak zen olako eragina edo ideiaren zein momentutan iritsi izan eta argi ikusi alzen nuen, hause aurkeztu egin behar dut, edo agian hainbat proiektu eta ideia zenituen buruan eta pentsatu egin behar izan zendun, zein aurkeztuko dut? Bai, ideiak asko dauz, eta de hecho askotan igual okurritzen jatez eta apuntatzen du hor papel batien, baina askotan hor gelditzen die. Eta askotan gure dozuz danak hartu, baina ezin da, ordan da, guazen aukeratzera. Eta orden erabaki naben hau pixkat hartzea, garatzea ideia, zer gure naben, porque harremanak izen alda, ez dakit beste modu baten garatu leik ez, baina esan nahen ez fizikalitatea gure dut garatu, zelan garatuko dut fizikalitatea. Ze interesaten jaten harremantzan gorputza zelan dauen, orduen, pixkat hortik, eta
eta orduen izen zen modu bat, aukera bat, zehatzago garatzeko gauza bat, nahi nahi, eta emondozte bultzada hori, eta azkenean espadoztien emongo beka, ziurrenik geldituko zen horra airean, igual etorkizunen gona, baina, lurreratzeko balixi izen dozte, eta bebai bultzatzeko sortzera, oso posik. Argi dau dantza garaikidea dela, askotan ikuslegoak eta pertsonek badekogu ez dakit dantzarekiko harreman arraro xamarra hause edo bildurti xamarra, zelan ikusten dozu zeuk harreman hori, hartu eman hori? Bai, igual danok gure dogulek, dantza garaikidea oso zabala da, estilo ezberdina dauz, lenguai ezberdinak, teknika ezberdinak, eta azkenien nire ustez garrantzitsuena da ez saiatzea ulertzen literalki gauzak, baizik eta jutea emanaldi bat ikustera edo, eta niretzako lorpen bada pertsona horrek sentsazio bat eruten badau emanaldi hortatik. Ez hainbeste kontzeptu bat edo hau izen da, ez saiatzea ulertzen tal kual gauzak, baizik eta iztea horregotea eta iztea sentsazio batekin jutea. Sortzailearen lana da bebai, sentsazio-gaz jutea ikuslea, baina ez saiatzea danai erantzun, niri gertatzen jate benoi eta gure dut erantzuna topatu danari, ez? Eta, uste dut horregatik dauela horre dikotomia hori de gure dogule dana ulertu eta igual ezin da dana ulertu kasu honetan, ze nahiko, izen lehike abstraktua edo ez, depende. Baina horregaitik igual urruti sentitzen dugu. Eta orduen horregaitik gure dut pieza honen bidez, danok ezagutzen dugu zen momentu horietatik abiatu, alegintzeko sentsazio horiek bilatzea gure gorputzetan eta aldi berean ikusleari adieraztea. Eta gaur egun topatuko garen leku horretan zein puntutan da? Gaur egun, beka jaso baino lehen, kontaktatu nahen pertsona batzuekin, kontatzeko ideia eta holan, eta bebai eurek pizkat esateko, nik ikusten dut holan, edo, zeba ez duzu egiten holan, edo, proposamena jasotzeko, eta bebai ikusteko, eurak egongo ziren prest, lantaldean egoteko, ez nani bakarrik. Eta momentuen, lantaldea sortute dau, indogu bileratxoren bat holan elkarrekin partekatzeko kontzeptu honen baitan bakoitzak zen ideiak, imaginarioa pizteko, eta jarraituko dugu hortan, hilabete hauetan, batez imaginarioa pizten eta elkarren arteko imaginario bat sortzen. Igual eurek imaginatzen da bestetika bat, nik beste bat, edo mugimendu mota batzuk, dana saku baten botatzen danon ideiak, eta Aste Santuen engo dugu kedada bat, hau pixkat elkarrekin fizikoki egoteko, ze ez gauz danok leku berdinean, eta egonaldi artistikoa etorriko da partean. Printzipioz, zelan gauzatuko da obra esan edot, zenbateko iraupena izango da, zenbat dantzari edo antzesle egongo direz? Iraupena, espero duguna, ez dakit baina supongo baitz, 15-20 minutuko izango da, kalekoa izango dalako, eta lantaldean gauz bi dantzari, dantzari sortzaile, ni izango na zuzendaria, ideia nigandik etorri da, baina koreografia kolektibo moduan sortuko dugu, ez dut gure nik ezer inposatu, baizik eta elkarren artien egiten dugu zen dinamiken bitartez sortzea, eta bion esentzia bi izango ga, dantzariak, bion esentzia egotea hor, eta hortarako garrantzia emoten dutzet interpreteek, kasu honetan biok gure xarma hor jartzea, eta hola. Gero hortaz aparte egongo da bideogile bat, Peio Maudo, dala nire txikitako, 2 urteko laguna, eta ikizizauen ikusentzun, eta, badabil mundu hontan ere, artista eta holan, eta, ezken indutzen berari egingo dugu 4 bideo, pixkat, fizikalitate ezberdinak agertuko dienak, fizikalitateak, egin dut berbai, 3 fizikalitate goango diela konkretuak, eta gero, laugarrenien pizka laburpena 3 hauena. Laugarrenean agertuko da pizkat pieza izango dana, eta bestietan konkretuki fizikalitate eszena modura 3 hauek. Eta berak garatuko dauz bideo hauek.
Dantzaria da Joarla bat, ez dutela esan, dala Tafaiako dantzari sortzaile bat, Bartzelonatik dabilela asko eta hori. Eta gero, arropa jantzitegia egingo dau Mara Olazabalek, dale neska hernaniar bat, moda ikasten dauela. Eta, bueno, harremana dekogu zegoen herranin bizina. Eta, bebai bera sortzaile berria da arropa kontuan, eta esan dutzen, behitu guazen bide hartzera, bisoka berriak, orduen seguro elkarro lertuko gara. Eta gero musikaria ondion, musika sortua izango da piezarako. Ze horri bai enomaten notzen garrantzia, ze beti interesa biate multidisciplinaritatea, arte ezberdinen artekue, eta orduen guai iruditzen jaten musika eta dantza jutea bidea iten elkarrekin eta elikatzen prozesu berdinean. Orduen musikaria ondion esteko zehaztuta orden ez diote esan, baina horregongo dala be bai. Zein esango zenuke izango dala, ez dakit, punturik zaiena, sorkuntza prozesuan esan nahi dut, esaten dozunean, aste santuan batuko gera eta hortik gutxi gora bera hasiko gera lana finkatzen, zer ematen dizu, ez dakit, edo beldur gehiago, edo zer uste dozu lan gehiago eskatuko dotzula? Kontzeptua, koreografia, musika, dana batzia... Nire ustez dramaturgiak. Osea, piezako elementuek zentzua eukitzea, bide berdinetik jutea eta enpastatuta egotea. Eta hortarako erabakiak hartu bide eta niretzako hori izango da zaiena. Urtengo da. Horretarako ze ensaio error. Hori da, ensaio error. Eta hau da nire lehengo pieza holan ez dakit sostengu batekin, orduen, ensaio error. Espero alik eta hobeto egingo dut, baina, bizitza holan da, eta probauko dugu haber zer gertatzen den. Eta epe bat jarri aldozue gutxi gora bera noizkorako nahi dozute preste edukitzia? Kaleko pieza izan da urte bat eukin arren, estrena ubiko da uda partean, zazkenean gero hotza dator eta orduen egingo dugu egonaldi artistikoa dantzagunean, errenterin, Emondo Eskuela egonaldi artistikoa, Urrustaian 3 astez, eta abuztuaren amaieran egingo dugu beste astetxo bat, eta justo aste horren ostien estrenauko dugu, uste dugu, ziurrenik irailaren 3an, Durangon. Galdetu nahi notzun baita be, zeren hasikeran aurkezpenian esan dugu dantzaria zarela, sortzailea zarela, irakaslea baita be. Agertu zaigu baita be, zeuri buruzko informazioa bilatzen alako termino bat, edo pizkatxo bat, bitartekaritza artistikoarena. Eta esan dut, hauxe, galdetu behar dotzate, Eleneri zer esan nahi duen, zer dan? Bitartekaritza artistikoa niretzako da, kasu honetan dantza gerturatzea gizartera, bai? Eta ekintza, ekimene, proiektu ezberdinen bitartez, dantza gizartera gerturatzea, da, dantzarekiko sentsibilizazio bat sortzea gizartan. Horrek bebai albidetzen dau, azkenean partaideek bizitzen badabe dantza, ez? Bebai dantzarekiko harreman aldatzen da, ez? Eta, beste hausnarketa batzuk lantzen dira, eta gertutasun hori lantzen da, eta, etorkizuneko ikusleak sortu lehik, ez? Eta pixkat hori, proiektu ezberdina, izan lehik eskoletan, hezkuntza formalaren barruan, saio, eskolatik kanpo saioetan, zaharretxeetan, emakumeen etxeetan, kolektibo ezberdinekin, pixkat proiektu modu ezberdinetan landu leike. Zeure burua zelan definitzen dozola eta guztiz be? Dantzari, irakasle, sortzaile... Ez dakit, hiru adarroiek, inkluso kudeatzea, dantza proiektuak kudeatzea, guztetan jat, orduen, sinisten dut karrera bat ez profesionala izen aldala, adar ezberdinak eukin aldauzela, danetan nire ustez dauz sorkuntza, porque azkenean klase moten dozunien sorkuntza momentu oro garatzen da, sortzaile moduan bebai, eta interprete moduan edo dantzari moduan nik sinisten dut interprete sortzailearen figura hortan, orduen nire ustez sortzaileanaz, alderdi ezberdinetan. Eta sinisten dut dana jun aldala, desarrollatzen aldi berien,
batzuten batzuk pisu gehiago eukingo dau, eta beste batzuten bestiak eukingo pisu gehiago. Presio gitxiago emoten dau interprete moduan beste baten, obra baten lan egiten dozunean? Bueno, depende zelan sentitzen zaren, ze implikazio sentitzen dozun, ez? Hortan, zu sentitzen bazain interprete sortzaile, bueno, eta emoten badutzu espazio hori bebai, hortarako, ze depende gero zuzendariak ze helburu dekon edo zelan zuzentzen dauen, eukingo zutarte gehiago edo gitxeo, eta presio handituko da edo ez. Niretzako beti dago presio hori. Azkenengo bat, aldaukazu aste honetan inungo itzordurik, proiektuan aurrera egiteko, norbaitekin, bilerarik, deirik... Bai, jantziteiak, jantziteien dauen marakin dekote itzordua, pixkat kontatzeko gehiago eta elkarren artean imaginario hori lantzeko, igual ikusitako beste sortzaile batzuen jantziak, esateko nik imaginatzen dut olako zerbait, eta hau elkartzen bau, pues olako gauzak. Bueno, poliki, Helene Carreto, dantzaria, sortzailea, baita ere dantza irakaslea, topatuko garen leku horretan. Espero dugu, hori, elkar topatzea. Topatzia, eskerrik asko gugaz izatearren ondo segita, hurrengo arte, agur. Sí, mi esker.